eta pixka txapelarekin jokatzen dugu, edo mundura zabalago eta globalago batean mugi Nik gaitez? esango nuke bunkerizazio batean bizi garela nahi baduzu, ezta? Oso ohituta bizi garela defentsioan edo inguratuta gaudelako, beste hizkuntza eta beste kultura handiago batzuengandik, eta joera daukagula nolabait defentsioan jokatzeko. Orduan, euskara sortzen duguna beti euskara eta euskaldunduan inguruan eta euskaldunontzako propio sortu, ezta? Eta behar bada garaia, ikuspegi hori apur bat zabaldu eta hasteko sortzen euskarazko gauzak, baina jakinda eta kontziente izan da mundu global batean bizi garela eta hori, eta horretan igual teknologian laguntza beharko dugu, horri baliabide teknikoak gehituta posible dela euskarazko eduki bat beste dozeinentzat interesgarri izatea, ezta? Are gehiago nik esango nuke segun eta non euskaraz dalako interesgarriagoa izan daitekeela eduki bat beste hizkuntzetan. Baina ez da, nik uste badugula ikuspegi propio bat eta zabaldu alduguna eta nolabait saldu alduguna kanpoan. Gertatzen dena da hori, zabaldu behar garela apur bat, irten jarrera defentsio horretatik, eta joan apur bat, katalanek egiten duten moduan, ezta? Gauzak saltzera, eta nik hau niretzako egiten dut, ondo egiten dut, eta ondo egin dagoenez, beste batek ere erosia da. Eskerrik asko, eta ia urten Loreak pelikularekin Hollywooden zabaltzen duen pika hori Flandesen jartzen dugunean, sortea dugagun. Eskerrik asko, Jose.